Gaur oso pozik gaude, bisita berezi bat dugulako hemen Madrilen, Senatuan. Magaletxeko Josune eta Clara etorri dira, euskal familien, amen eta haurren bizipenak aurrez aurre ekartzeko eta ezagutarazteko. Hain zuzen ere, famili batzorde honetan, ponentzia bat sortu dugu kontziliazio politikak aztertzeko eta gizarte segurantzak dituen gabeziak aztertzeko. Eta haien ahotsa guretzako ezinbestekoa izango da errealitate hau osatzeko eta ezagutzeko. Magaleko emaginak gaur hemen Senatuan gaude, eta gauza askoi buruz hitz egin nahi dugu. Haurdunaldian, erditzean, erdi ondoan zehar gertatzen diren gauza askoi buruz hitz egin nahi dugu, gure iritzi profesionala eman. Badakigu ez daudela adostasun asko, eta batzutan uste dugu delako informazio falta bat dagoelako, eta guri gustatuko litzaizuke gure esperientziatik proposamen batzuk egin, erdi ondoko permiso bat egotea, 16 asteko permiso hori baino lehenago. Indarkeria obstetrikoa hitz egin nahi dugu, baita ere batzutan horretaz ez da hitz egiten edo saiatzen da hori desagertzen, eta guretzako oso gai importantea da eta mahai gainean jartzekoa. Emaginen falta baita ere guretzako oso importantea da, gizarte honetan emagina daukagun pisua oso handia da, baina ez diogu bere balioa ematen eta horrek gizartea aldatu dezake. Saiatuko gara gaur gure iritzia ematen eta ia zerbait lortzen dugun. Magale sortu zen 2015ean eta gure helburu nagusia zen etxeko erditzeak normaltasunera eramatea. Eta nahi dugu oraindik aukera hori izatea etorkizun batean aukera publiko bat. Eta behar ditugu bajak, luzeak zaintzeko eta ondo egoteko haurdunaldian zehar, gero erditze on bat izateko. Euskal Herrian emaginen falta ugari dagola eta emaginak behar ditugu emakumeak zaintzeko. Eta hemen egotea guretzako pribilegio handi bat da. Normalean gu kolektibo oso txiki bat gara eta ez digute ahotsa ematen, beraz oso eskertuta gaude. Eta oso pozik hartuko ditugu ematen dizkiguten ekarpenak eta espero dugu gure ahotsa balio izatea hurrengo lege proposamenetan.